Egunon jainkoak, ongi etorri ETB-ko lagunok. Egibidean, irakurketaren gaia zabalduko dugu gaur, kristau heziketarako modu on bat bezala. Euskaraz ere, liburu interesgarriak izan ditugu, tankera guztitako gizon emakumeentzat. Liburuak laguntza egokia dira giza mailan eta kristau moduan heldutasuna eskuratzeko. Gizaki orok eta berdin kristau bakoitzak badu bizitzaren zentzua atxikitzeko egin beharra. Pertsonaren adimena, borondatea eta kontzientzia landu eta garatu egiten dira. Eta fruitu harrigarriak ematen, batez ere Jesusen evangelioan oinarrituta direnean. Herri honetan liburuak erraz eskura daitezke, baita eduki erlijiosokoak ere. Baina eskaintzen zaizkigun aukerak modu honean erabili behar ditugu. Aspalditik ikusten dugu guztiz beharrezkoa dela apaizen eta kristau laikoen osoko prestaera. Gizartean, lanbide munduan, formazio etengabea eskatzen da, egoera berriei egokitzeko. Elizkidioi ere pastoral trebaskuntza egoki bat eskatzen zaigu. Ez teorikoa soilik, baita praktikoa ere. Evangelizatzearen behar ezberdinei jatortasunez erantzun nahi baldin badiogu behintzat. Gaurko pastoralgintzaren helburuak eta metodoak berritu eta ikasi beharko ditugu. Asko dira kristau fedeak sakondu beharreko arloak, Biblia, teologia, filosofia, liturgia, espiritualitatea, musika, arte, historia besteak beste. Asko da aztertzekoa. Ahaztu barik, herriaren baldintza sozial, ekonomiko eta kulturalak ondo ezagutzea ezinbestekoa dela. Batipak kristau ez direnekin zenide arteko elkarrizketak izateko. Bigarren mendeko Diogneto izeneko kristau bati egindako eskutitzan irakurtzen dugu. Kristauak jaskeran, janarian eta gainerako bizimoduetan herrialde bakoitzeko usadio eta ohituetara egokitzen dira, jokabide goresgarria agertuz. Denok nahi ditugu irakasle ondo prestatuak. Elizan ere, sermolari onak estimatzen dira. Eta guri, noiz tokatzen zaigu prestaketa egitea? Horri erantzuteko, liburu denda batera joan eta liburu on bat erostea proposatzen dizuet. Gogoan izan udaldian eguna luzea dela eta irakurtzeko egokiera izango dugula. Liburu batekin nahiko? Ara, kristau batek Jesusengana jotzen du etengabe. Evangelioak gainetiko liburuek ez bezalako ikuspegi zorrotzak ematen dizkigutelako. Badakigu Jesus irakurle oso ona zela. Bere irakurketa modua ezin interesgarrioa da. Hobetu ulertzeko, adibide bat. Larun batean, sinagogan, sartu zen Jesus ohi zuenez eta irukargaia egitera zutitu. Sinagogan begira zeuzkan denak. Eta honela hasi zitzaien, gaur bete da profezia hau entzuten didazun ontzat. Jesusek Isaiasen testu zahar bat irakurri du. Bere asmoa ez da izan bakarrik argitzea nori zuzendua eta zergatik idatzi zuen. Haratago joan da. Jainkoaren hitza, testu idatzi ez ezik, gaur entzuteko eta bihotzez onartzeko ere badela erakutsi nahi izan du Jesusek. Hau da, behartzuei berri on adieraztea, zapalduak askatzea, itxuei ikusmen ematea, horixe da jaunaren onginahia gaur. Eta betetzea guri dagokigu gaur. Beraz, ikusmolde berriak eta zabalak ireki zituen Jesusek. Eta bizitzari modu praktikoan erantzuteko deia luzatu zigun. Askotan, Jesusek Bibliari buruz hitz egiten du, eta kritikatzen du iraganeko testu gisa begiratzen dugula. Irakurketa, kopiaketa, edo aipamen hutsa nahikoa balitz bezala. Ez al duzue liburu santuetan irakurri? Oker zabiltzate. Jesusek Biblia irakurri,
bihotzean hausnartu eta jende sumearentzat ulergarri egiten du. Baina aurretik, Jesusek herrixearen erreguak, etzipenak, eskerronak eta negarrak ere entzun ditu. Beti ez zitzaion erraza gertatu. Behin Jesusi gertatu zitzaion. Jesusen hitz hauek, haren ikasletariko askok esan zuten, onargaitza da mezu hau, nor jaramonik egin. Jesusentzat ez dago mezu garratzagorik, baina oinaze gogorra iritsi zenean, Jesusek ez zuen atzera jo, eta gauaren ilunean murgildu egin zan. Gurutzean ere entzun, irakurri eta onartu zituen bere aita Jainkoaren asmoak. Fedearen eragin betea lortzeko, beharrezkoa da fededunak sinismen gaietara gogonez hurbiltzea eta arduraz lantzea, Jainkoak emandako gaitasunen bidez. Horregatik eliztarrak saiatu behar gara fede hausnarketan, ohartuki eta jarrera bizkorragoz Elizaren bizitzan partea hartu dezagun. Liburu batek ez du dena konpontzen, baina gauden lekutik ebangelio aldera mugitzen bagaitu, mesede ona egingo digu. Eleizbarrutiko edo monasterioko liburu dendara hurbiltzea harik eta bikaina izan daiteke. Aurretik, zure bilaketa modu egokian argitua baldin badaramazu. Liburu bat erostea, idazle baten gogo eta lana eskertzeko modu bat dugu. Irakurketa ona opa dizuet. Lagunok, hurrengo igandera arte, ondo izan. Agur.